Txantreako gazteok, Mallopeko gazteen bideoa ikusirik, mehatxuen aurrean ez garela kikildu adierazi nahi dugu. Baita honakoa ere. Bat, ez gara uitzeko aztiaren beldur, txantrean sorgina bat ere badugulako. Bi, ez gara gaztainondoak jaso ditzazkeen kalteen beldur, baratzetik 10 gaztainondo landatzeko haziak baditugulako. Hiru, ez gara uitzeko aterpetxea erretzearen beldur. Sortu dugun emantzipazio bulegoarekin etxeak okupatzen ikasten ari garelako. Gauzak horrela, eta zuek baitutako kidea patatazaku bat besterik etzela ohartuta, uda honetan uitzira itzuliko garela adierazi nahi dugu. Ikusi duzuen bezala, urte honetan ongi prestatuta dago txantreako gazte mugimendua. Eta urte osoan zehar lortutakoarekin gutxi balitz, gazte kanpaldian auzoko gazteentzat hainbat tailer, ateraldi, eztabaida, jolas, kirol jarduera eta gozatzeko beste hainbat ekimen prestatu ditugu. Hau esanda, uztailak 31-tik abuztuak 3 bitartean uitzin egonen garela jakinarazi nahi dizuegu. Eta aurten iazkoaren bikoitza izanen garela. Dagoeneko bonoak Akelarre, Zurgai eta Txorimalo tabernetan dira salgai. Gora txantrea!